lehen eta derivatuan ere automatina deriva. Bada denbora Arteaga auzo herriarekin banatzen duen 634 errepidean saihesbide egiteko aukera baztertu zuela Aldundiak, lan teknikoen kostu ekonomikoa tarteko. Udalaren nahia aukera hori baztertuta, gutxienez herrirako sarrera irterak hobetzea da, eta bide batez herriko mugikortasun arazoak txukuntzea, oinezkoei lehentasuna emanez. Endara ingeniari taldearekin elkarlanean mugikortasun plana osatu du udalak, eta Foru Aldundiak argi berdea eman dio lan honi. Atzo, herritarren aurrean aurkeztu eta ekarpena jasotzeko ordua izan zen. Horrekari erdia, betidanik zestoan, 6-3 batak sortzen zigune kaltea edo zauri horri irtenbide bat emateko, betianik horre 70ko hamarkadatik bariantearen balizko proiektu bat egon izan da beti. Eta hor da, legealdia hasieran harremanetan jarri ginean, ez dugu da harremanetan jarri izan Gipuzkoako Foru Aldundiko errepide sailekin. Eta, atera genuen lehenbizik ondorioa izan zen, bariante hori egiteko baldintzari etzeu, ez ekonomiko hori, errepide sailetik argia erazizitzaigun hori. Orduan esan genuen, bariante hori, egia teknikoki ere kostientea, bariante hori egiteak, kostu ekonomiko suposatuko duken, teknikoki ere. Orduan, hori pixka bat alde batea utzi, eta gero, Aldundiari pixkat plantatu zitzailuna izan zen, orduan maila batean, gutxienez, sarrera irterak hobetzea, sarrera irterekin arazo handia ditugu, nagusiki 3 eremutan, eta orduan, Aldundiak, santziona izan zen, horre proiektuak edo azterketa tekniko bat egiteko, eta orduan, udala, Endara ingenieri taldearekin harremanetan jarri, eta Endara ingenieri taldeak azterketa tekniko hori egin du. Kontua da, azterketa tekniko hau ekoiztuko genuke, eta beste gabe, herritarren aldetik egon daitezkeen ekarpenak ere jaso. Helburu nagusia zen, errepideek herrian zeukan eragin kaltegarri gutxitzea, eta orduan sarrera irteerak ziurrago egitea, eta beste alde batetik ibilgailuak hemendik igarotzen zidanen, polikiago igarotzea, murriztea eragin kaltegarria. Orduan, Gesalaga eta Arteagako sarrera irteerak izan dire gehien aldatuko dienak, eta baita gurutzeagan proposamen bat egiten dugu. Eta gero berri barrun, zirkulazio eskema berri bat proposatzen dugu, oinezkoa pixkat lehentasuna emanez, eta ibilgailuei protagonismoak enduz, orduan zentzu bakarreko kale batzuk proposatzen ibilbide nagusian. Gesalaga irtetzeko bakarrik izango litzateke, eneko sauztegitik ingo litzateke sarrera, eta Tori Bialtza bere hortan gelituko litzateke, eta Arteagan ere, ira eta aldera egingo genuke sarrera irteerak, eta Lasau aldean bidegurutzean sarrera bakarrik izango litzateke. Ondoren urratsa izango litzateke proiektua egitea, logikoena proiektua ere taldeak egitea litzake, eta gure asmoa da bintzat, Aldundiarekin ere finantziazioa zitzegin da, baina faseka egin beharko genuke, azkenean nahi geha 6-3 batak gurutzatzen duen herri guztiari buruz, hor ziurrenik faseka egin nahiko genuke, gero irisgarritasuna, eskola eta egoitza ere hor daukagu, eta hor honekin batea ere nahi ditugu egitea, errepidearen 6-3 bataren deitu egizaion bulebarizazioa, eta hori alik eta perik laburrenean hasineko nuke, baina egia da, lehenbizi horre proiektu eta proiektu egin behar diela, eta gero esleipena hori egin alizateko, orduan hori errepide sailearekin bat egingo da. Eta aldaketa suposatzen dugu, eta gero garok esan duen bezala azkenean, pentsatzen dugu, herri barruan ere, lehentasuna oinezkoak izan behar dutela, ibilgailu pribatuarekiko daukagun menpekotasuna gainditzen hasi beharra daukagu,
Eta bai, izango dira aldaketa importanteak dira, ez, erabate ohituta gaudelako eta ibilgailuaren menpe gaudelako, baina iruditzen zaigu planteatzen den irtenbideak, irtenbide zentzuzkoak eta irtenbide onak diala. Eta zestu arraun ongi izatea eta bizitzarako ere, onuragarriak izango dira, ez da bide batez, 6 bateren zauri hori ere, hobetu ikien da. Eta hori beste helburuari da, 6 bat hortan pasatzen dian ibilgailuak ere herri barruko abiaduran pasatzea ez. Gaur egun bezala, semaforo bat eta zebrabide badago, artea gauzura dikoana, baina alare hori errepidea da. Errepide hori egin behar du herriak bere, maila batean ulertzeko pixka bat da. Hori da, ez da, horrei irtenbide tekniko batean berditzaion, helburu hori eta pixka adierazten da izango da irtenbidea. Gero ikusi beharko da. Baina urratsa izango litzake, baina eta ekarpenen bat ez badago, edo ekarpen bat, edo aldaketaren bat itea ez bada ikusten, gure impresioa da, gelditu den bezala ondo dagoela, Foru Aldundiaren errepide sarearen oniritziare badauka, eta orduan, ikusiko dut, eta gaurko saioaren helburua pixka bat hori litzake. Ekarpena jasotzea, eta ekarpen bat egitu behar badina, aldaketa somatik behar badina, nik uste egiteko garaien gaudela baina. Hau guztia entzun da honakoa da galdera. Zein izango dira aldaketa nabarmenenak? Ea ikus dezagun. Arozenatik irten bakarrik egin ahal izango da, Zumai aldera eta Azpeitiara. Gurutzetik ere irteteko aukera soilik izango da, 2 norabide horietan. Hori horrela izan da, Gurutzeaga eta Gezalaga kaleak norabide bakarrekoak izango dira. Larrainkaleko zirkulazioa pixka bat txukundu asmoz, norabide bakarrekoa izatea proposatzen da. Gizasola aldetik Lizarraitzera igotzeko aukera izango da, baina irteera gasolindegitik egokitzea aurre ikusten da. Modu horretan, Lizarraitz auzonekoek ere irteera izango lukete, eta Ertxinondo parekoa sartzeko bakarrik erabiliko litzateke. 634 errepidetik herrira sartzeko berriz, printzipioz 2 aukera izango dira, Toribio Altzagatik eta Eneko Saustegi edo Mediku Etxe aurretik. Eneko Saustegitik sartzeko bidegurutzea egokitu egingo da, eta 2. semaforo bat ere jarriko dute. Lan hauekin guztiekin batera, Hilerri aurreko autobus geltokitik Mediku Etxera eta handik eskolako patiora espaloi bat ere egingo da, San Juan egoitzari eta eskolari irisgarritasuna emateko. Arteaga auzora sartzeko 2 aukera izango dira. Zumaiatik datozen ibilgailuentzat errepidea zeharkatu ahal izateko gunea egingo dute gasolindegian, eta bertatik sartu beharko dute auto horiek. Azpeititik datozenek berriz, Ertxinondoko sarreratik sartu beharko dute. Irteteko, gasolindegi aurreko sarrera irtera erabili beharko da. Erabat debekatuta dago orain ere Ertxinondoko irtera erabiltzea Azpeiti aldera joateko. Horretarako, autoek Toribio Altzagako bidegurutzera joan behar dute, eta han buelta hartu.